Etak jarduera armatua amaitutzat eman zuenetik 10 urtera, jarraian ikusiko duzuen ikusentzunezkoa egin du Goienak iragarpen hartatik pasatutako denboran gertatutakoak aztertuz. Baina urriaren 20ko urteurrena baino egun batzuk lehenago ere izan da notiziarik gaiarekin lotuta. Ezker independentistaren aieteko adierazpenak badu zerikusia ikusentzunezkoan jorratzen direnekin, eta baita bertako 8 protagonistetako hainbatek ezker abertzaleari egiten dizkioten eskariekin ere. Aieteko adierazpena baina gure ikusentzunezkoa amaituta eta emate hartzela iritsi da, eta beraz ezin erreportajean jaso 8 protagonistek gertakari horri buruz duten iritzia. Erreportajean ez, baina egu bakoitzeko Goiena aldizkarian ikusi ahal izango duzue, jarraian datozen 8 protagonistek ze iritzi duten aieteko adierazpenari buruz. Hori beraz, egu bakoitzeko Goiena aldizkarian. Orain eta hemen, ikusentzunezkoa. Redakzioan lanian geundela, ikusi genuen pertsona bat Martxelo Otamendi zuzendariaren bulegoan sartzen, ezagutzen genuen, izan zitekeen igual berria ekartzen ari zena. Eta jarraian Martxelok deitu zigun pixkat gai horrekin genbiltzan hori, zuzendari ordia, politikako ardurauna, eta kazetari bat edo beste. Pendrive batian torri zen bideo eta PDF-a, agiriarekin. Eta Martxeloren bulegoko ordenagailuan eman genuen playei, eta hori geunden 4-5 lagunok ikusi genuen aldi berian saldi hori esaten, ez? Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. Oso data berezia, baina esan nahi dut ez nula pasa, en fin, celebratzen bezala, ezta? Bastante triste gelditu nintzen, behandu etorri zalago. Nik uste Euskal Herriaren aurrean ate handi bat irekita dagoela. Eta hori gertatu zen batez ere duela 10 urte eman zen urratsoi esker, baina baita ere aurretik borroka egon zelako, hori ere ulertu behar da, baldintzak hortik eraiki direlako, ezta. Sentimentua nik uste dut izan zela posa. Nik uste dut posa izan zela, ez? Azkenengo urtetan ondan notiziarik, onzan notiziarik importantiena. Nik esan hori dut, 10 urte diala atzea behitu gabe. Askatasuna, libertadia, hori gauza txikitan, oso gauza txikitan notatzen da, ez da gauza handitan notatzen. Hoiendako bai etorri da, pakea, kakotxartean, lasaitasuna. Guretako jarraitzen dugu berdin egurtzen, berdin manifeak egiten, berdin reibindikatzen. Zenbat bidar entzun genuen dena da posible violentziari gabe, 10 urte pasatu dira, armak zuntzituta denak eta hola egotea, ez da bidezkoa. La sensación de tranquilidad, de libertad, de vivir en libertad, porque es que antes solo teníamos la sensación de vivir en libertad cuando salíamos de vacaciones en verano. Y luego volvíamos y se te hundía otra vez el mundo, otra vez la escolta. Hori geneukan eta gogoan daukat, Zumaian korta hil zutenean, nola egun batzuk lehenago bertan egon ginen jaietan eta esaten genuen, ikusi hau, kontzertu bat, zeon ematen dugu herri normal, aurreratu bat, Europan 21. mendekoa, eta ara nun hemen pertsona bat hil duten, hemen dibi egunera. Oain konturatzen naiz ez nula bizitza normala eman, baina orduan iruditzen zitzatan baietz, ezta? Eta terrorismoa bukatu zen den gaizkillo pasanun, ezta? Lehen sentitu ez nituen kezkak o tristurak gero azaldu zitzaizkien. Nik uste dut etaren amaiera arnasa handia izan dela euskal gizartearentzat. Eta alde horretatik, zalantzarik gabe, 10 urte hauek aurreko urteekin alderatuta urte onak izan dira. Etaren atentatuak eta gatazka armatuaren beste adierazpideak eta golpetik konturatzen, ostras, hemen beste aro bat astea dijo, hau izugarrizko mugarria da, sentitzen zen alako lasaitu bat, alako jakinda, gauzak zailak izango ziala hortik aurrea ere, baina, momentu handia eta polita izan zen alde hortatik. 10 urte pasau dira eta oraindik
kale hartetzen bat, bagein edentan bat-emate esaten diti. Asko baloratzeiu inuana eta bat. Orduan, rekonozimentu hori beti izan dut. Eta Andre batzuk eta esate ziren, errezatzen dugu, zureatik. Barne kohesioari eutxiz egin du ziaboga ezker abertzaleak, baina barne arazo ugarirekin. Osorik iritsi da helmugara, eta aurrerantzean ere osorik irautea izango du erronka. Hori ere jakitea komeni da, denak ez daude ados. 2010 inguruan edola barruan izan zituzten eztabaidetan eta barne borroka horietan momentu erabakigarri batzuk egon zirala eta hor meritu handia izan zula ezker abertzalea batuta iristia momentu mugarri horretara. Momentu hortan ez genekin horrek ze jarraipen izango zuen eta gero ikusi ditugu, nolabait disidentzi batzuk, agertu dianak, mobilizatzeko kapazitate bat badaukatenak, eremu elektoralian EH Bilduri itzalik egin ez diotenak, ez dira aurkeztu izan da horrela, eta batez ere borroka armatuaren bukaera auzitan jarri ez dutenak, modu praktiko bat mintzat. Konfesio esela esango dizuke, nik Josu Ternarea eta esaten dion, eta bukatzen zuen nesalda zoze pasauko, eta esate ziren, zoze pasatzen bada enkarregu batugu. Ez da exiziorik egon, ez da gehiago atentadurik egon, ez da amenazaik egon, bukaera izan da, pentsatu zeikenik onena. Eta gero nik uste kaleen eta zeitu nazi ginela, ez dakit, lehen ez genuen zeitzen batasunako jendiak indabar, baina zeitu nazi ginean normal tratatzen eta nik uste dut oain ez daola elkarbizitza problemaik ez daola. Ez da bakoitzak bere modura eramango du gauza, ze esperientzi eduki duen, baina maiori bat hartuta nik uste dut beste eozein tokitan bezala bizi gehala normaltasun osuak egin, ezta? Ni bizi nintzen egian. Eta auzodanak, beste munduko zian, lehen esaten genuen bezala, ezta? Eta obligatu ninen partiduak bizitza aldatzea eta honea etortzeko. Eta honea etorren nintzanen, zeion gertatu zen pakia, eta bilatzen nintzen laundanak HB-ko ziren. Esan ziren, hor danak Partido Popularreko dituk eta hor seguru hau. Nik genuen nintzen Partido Popularreko inorra zautu. Eta azpin daun taberna, nola batasunaren ingurukoa zen. Nik dotatzen duen behaiek guk intzitzeko gogoa zeukela, eta geuk ere, baita. Etaren indarkeriak traba egiten ziren indar abertzaleei, baita ezker abertzaleari berari ere. Estrasburgoko auzitegiak ere finkatu zuen 2009an, berretxizun legez kanporatzea, eta 2009an garbi ikuste zen eta girautezun bitartean, eta ezker abertzaleak etarekin etenik egiten ez bazu behintzat. Politika instituzional jarduteko inolako posibilitateik ez, eta politikan oroar jarduteko ere zailtasun izugarriakin ibiliko zala, ez. Eta gero etaren indarkeriaren gandik ez bereizteak edo horren argudioa ez adierazteak, bere diskurso politikoan ere, giza eskubidei buruz zeukan diskursoan ere, noski, sinesgarritasun arazoak sortze zizkion, eta nire ustez, gara gertan ala uste nun da gaur egun ere bai, traba handia zen etaren jarduna ezker abertzalearen potentzialidadeako edo jarduneako, ez.
Inigo Iruin eta Adolfo Araiz abokatuek lagunduta, sorturen sustatzaileek tartean Karmela Agirrega Bidia Eskoriatzarrak agerraldi egin dute Bilbon goizean Auzitegi Konstituzionalak sortu legeztatzeko hartutako erabakiaren balorazioa egiteko. Denen izenean Maider Etxeberriak eta Inigo Iruinek hartu dute hitza. Maider Etxeberriak esan du konstituzionalaren erabakia herri oso baten benetako garaipena dela eta gaineratu du ebazpenarekin ilegalizazioen aroa gainditu dela. Patxi López lehendakariak bestalde esan du erabakiak aurretik erreala zena legal egin duela. Gaineratu du orain biktimismoa egitari utzi behar diotela eta dagokien ibilbidea egin behar dutela. Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako bozeramailaren hitzetan bestalde, konstituzionalak sorturen inguruan hartutako erabakiak Bildu eta Amaiur erakundeetan daudenetik egon bazegoen errealitate bat legeztatu eta berretsi egin du. Gaur egun, posible izan zen Nafarroako gobernuaren aldaketa Uxue Barkos lehendakari jartzea Ezker Abertzalearen apoioarekin ere. Gaur egun Madrilen ezkerreko gobernu bat dago eta hor EH Bilduk ere bere eragin eremua dauka. Batipat zeinek esan, Espainiko presidentia Bildukin paktatuko zula, ezta? Hoi badijoa pizkanaka. Nik Arnaldoi beti esate jot problema bat daola hor, ezta? Nahi duen formulakin edo nahi duen bezala, baina aitortu beharra daukatela hiltzia eta etzala erabaki ona izan, ezta? Eta hori beste tokitan ninduen. Les pedíamos a los que se suponía que eran los representantes de ETA en política, les pedíamos que abandonaran las armas y que hicieran política. Y eso es lo que ha pasado. En estos últimos 10 años, como digo, mi relación, por ejemplo, con H. Bildu ha sido absolutamente normal. Y además hemos coincidido mucho, quizá porque en política social estamos más cerca. Otra cosa es llegar a acuerdos más profundos, pues porque, por ejemplo, EH Bildu todavía no acepta la democracia total. No acepta la democracia total porque no reconoce que matar estuvo mal. Consideran que el asesinato o el secuestro o la colocación de bombas, pues que eran armas necesarias. Argudio baten ordez erabiltzea, ez duzu gaitzespen, edo gaitzespen hau etorri arte ezin du aurrera egin edo. Nik uste dut gaitzespena eginda dagoela, onarpena eginda dagoela, eta oraina gizarteak beste martxa bat behar duela, beste gauza batzutara egon behar duela. Se celebra el 5º aniversario de la muerte de no sé quién. Familia hori lasaiago sentituko litzake, jakingo balu, mundu guztia kondenatzen dula hori. Baina eta kondenatzen ez bada, beti pentsauko oraindik euskaldun asko daudela, ondo iruditzen zaienak hori gertatu zala, ezta? Duda barik, Maixabel Lasa eta Maria Jauregi Lasa egiten dagoen lana, da txapo ez, urringua. Horrak ez daukentzen, beste biktima batzuk, hortako kapazestianak izan osin jagoenak, igual nik uste dut errespetauen bidela biktima horrik. Baina niretako, faltaxat, zentru ipintia beste leku baten, eta da Ibon Txezarta eta Luis Carrascon figuratan. Nik uste dut ez gabitzela bihar da moduan baloraiten, emundabein pausua. Zer nire ustez, Ezker Abertzalea koherentia balitz, azkenengo urteetan, azkenengo 10 urte honetan esaten dauenakin, eta emundabein pasuakin, eta horrekin koherentia balitz, Ibon Txezarta eta Luis Carrasco durandako eredu bat izan biako lierake. Eta momentuz, justo kontrako emuten da. Hor nik uste dut bai inbiula zela baitz, eta ez dakizela egiten da, baina lagundu apur bat, Ezker Abertzalea edo mundu horri, apurtxo bat aldaketan. Zaila da, nik zeatik esaten dut baita zaila dela. Zela esango xat nik, behan bizitza dana kartzelan usteldu dauen bati, konfundiun jala eta gauzak oso ezkintxula, igual neu izan izenean pultzen xatena hori itera. Bide hori ez da bat ere bide erresa. Alde batetik horrek Ezker Abertzalearen kultura politikoan eraldaketa handia eskatzen duelako, eta bestalde batetik, badaudelako gai batzuk ondo bideratu beharrekoak, adibidez, presoen gaia. Beraz, Ezker Abertzaleak egin duen ibilbide positiboa da. Oraindik bide bat dago egiteko, baina nik uste dut hori bide importante badela gure herriarentzat orokorrean, eta hori aitortu egin behar da. Nire iritzirako Ezker Abertzaleari falta zaio autokritika sendoago bat
bere egoerarena. Agian etorriko da, baina autokritika hori gabe oso zaila egin behar zaio ezker abertzaleari herri honen gobernu ariketarako aspirazio sendoak eukitzea. Hemen azken finean egin diren borroka horiek ere batzutan kalteak sortu dituzten, mina eragin dute, eta ezker abertzaleak hortan duen ardura aitortu du inolako zeharik gabe, eta baita ondorioak erreparatzeko konpromisoak hartu ere, baina ez da parekorik ikusten beste eraginen aldetik. Besteak beste, beste indarkeria kukatzen jarraitzen dutelako, eta onartzen direnean izan dituzten ardurak izkutatzen dituztelako. Hemen ez da egon bi bandon arteko gerra bat. Hemen egon danetako talde terrorista bat, jentia hil hauena diferente pentsaitiatik, eta horren aurrian egon da reakzio bat estatuena parte baten ilegala izan dena eta astakixa bat izan dena. Zentzu hortan, zelabait pausuak emuntu, o erabaki daubean egunien pasuak emutia, erabaki biabenak, ez? Hor da betiko galderia, pasu ezetik emun daue, konbentzimentuz edo estrategia edo taktika hutsa da, ez? Nik ondio gaur egunean ez dakot garbi. Ikusita ze jokaera dauzen eta ze esaten dian, ze egiten dian, zoritxarrez ez dakot garbi pauso horren arrazoia zein izan zen, ez? Oindala 20 urte itxezana orduan ondoen eta oin gaizki dau, edo oin gaizki dau eta orduan begaizki euen da konfundio inginen. Ezker Abertzale eta presoak onartu dute egindako mina berri dutela bide hori hartuko, eginda dago, ez da nahiko. Ez da nahiko. Guk gal defendituko bagenduke bezala da. Bueno, guk ez genuen galin, estaduko zenbaitek montatuko zuen, ez da? Baina neurri batean, zoeko gehan eskero, nik responsabilidade hori sentitze dut. Eta ez daukat ezaitik bakarrik barkamena eskatu. Ezker Abertzaleari kritika asko egiten zaio, eta normalean askoz kritika gutxiago egiten da estaduari. Baina Espainiako estaduak jarraitzen du herri honi bere eskubideak ukatzen, Espainiako estaduak jarraitzen du inoiz baino indartsuago herri honen espazio publikoa kontrolatzen, eta estaduak ez dauka inolako asmorik bere buruaren autokritika egiteko. Goizean goiz, Espainiako armadako soldaduak elgetan izan dira maniobra militarrak egiten. Militarrak goizeko 6 aldera sartu dira elgetan eta herriko kale eta menietan izan dira. Horrek, elgetaren artean haserrea sortarazitu. Izan ere, gaur 75 urte betetzen dira fascistek elgeta hartu zutela. Zein dan gaur elgetarak militarrak etortzia agindu daban nostalgikua. Hori da jakitzia guda duena. Erabakita geratu da estatuko abokatuak eta Oñatiko udalak Espainiako bandera udaletxean ezartzeko derrigortasunari buruzko tirabira. Oraingo astetik, oihan handiagoarekin eta leku nabarmenagoan aisatzen da Espainiako ikurra Oñatiko udaletxeko balkoian. Udaletxean Espainiako bandera ezartzeko sententzia betebeharraren harira etorri zen omenaldia, EH Bilduk eta EAJak adostu zutena. Udaletxeko osoko bilkuren aretoan hasi zen ikurrina legeztatu zen urteko, hau da 1977ko udalbatza eta gaur egungoa elkartu zirenean. Plaka bat ere ipini zuten bertan. Eta ez zaio ikusten inolako asmorik berehalako etorkizunean herri honen eskubideen aitortza egiteko. Esango nuke alderantziz. Hipotesia dela pixkanaka globalizazioaren testu inguruan eta estaduek duten indarrarekin herri honen nazio eskubideen aldarrikapena pixkanaka diluitzen jutea. Ezker Abertzaleak konfrontazio marko berriaren aldeko apustua egin du, ziklo armatua gaindituta. Ulertu behar dugu testuingurua beste badela, eta orain konfrontazioa esaten dugunean, konfrontazioa ezin da izan garai batekoa. Jendartea ez dago termino horietan, mundua ez dago termino horietan, eta Ezker Abertzalea ere ez dago termino horietan, gogoeta bat egin duelako eta pentsatu duelako Euskal Askapen prozesua aurrera emateko
aukeratu behar dela orain hartzen ari den bidea, ezta? Bide horrek ahalbideratzen ditulako urrats berriak ematea, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta beste hainbat mailatan ikusten ari garenez, duela 10 urte norbaitek esan euskero Euskal Herria eta Kataluniako ezker soberanistek babestuko luketela maila mugatuan bada ere PSOE eta Unidas Podemosen koalizio gobernu bat, inork ez luke sinetsiko, bai, kontraintuitiboa da, nahi baduzue, eta maila batean tensio bada, ez? Zuk Espainiatik ihes egin nahi zu, joan nahi duzu, eta hori da zure estrategiaren funtsa, baina momentu batean pentsatzen duzu hori egiteko zer eta onena dela gobernu bati sustengua ematea, beste bat etorrez dadin eta denbora izan dezazun egin behar diren urratsak egiteko. Ilusio faltsuetan erori gabe. PSOE eta Unidas Podemosen gobernuak ez du Espainiar estatuaren itxikeria historiko hori gainditzeko inolako urratsik eman. Egin ditu gauza batzuk, baina hori ez, eta gaur egun ez da atzematen Espainiar estatuan indarraski olako egiturazko aldaketarik bideratzeko. Argi erabakitzeko eskubidearen aldarriari dagokionen eta erakundetzeari dagokionean azken urte hauetan atzera pauso nabarmen bat egin dugu. Eta atzera pauso nabarmen bat egin dugu alde batetik gizartean sekulako eraldaketak gertatzen ari direlako, bestalde batetik alderdi politikoen gizarte eraldaketarako eta eraldaketa politikorako gaitasuna neurri handi batean txikitu egin delako. Eta hirugarrenik esango nuke gure erakunde sistema bere autogobernuaren hazkundeari dagokionean neurri handi batean gaina hartuta dagoelako. Eta aipatu dituen arrazoi ezberdinengatik momentu honetan halako desnazionalizazio prozesu bat bizi dugu. EAJak beak esan zuen orduan 2011ko hortan epe bezala jartzen zuela 2015, estatuz berria onartzeko eta martxan jartzeko. Orduan ere luzia egin zitzaiko, 2015 arte itxoin behar. Gugare pasazan eta 2021an gaude ez. Jakin beharko dugu independentzia, burujabetza aldarriari nola eman atera bidea. Hasieran 1978an etaren sorreran ezinbestekoa izan zen aldarrikapen hori, uste jakin dugula beste modu batera bideratzen, baina behar bada gaur egun baita ere urtera bariko kale batean gaude, ezta? Ikusi dugu Kataluniakoa, Euskal Herrian ere gurezko mugimentua hor dago, baina ez diot ikusten momentu honetan aterabide jakin eta garbi bat, baina etarekin ez zeukan moduan. Arazo politiko horren irtenbide bat edo batzun posturia koinziditia askotan etan objektiboekin horrek zailu egiten dugu baita, ez? Abantzaitia arazo horren konponbidean, ez? Eta nik uste dut errore bat izango litzakiela aurrera joatia era potente baten o bultzada potolo bat emutia konsenso importante bat egon barik, ez? Egisa da konsenso hortarako batzutan igual blokeo batzuk edo egoten diala eta horrek gainitu inbidiala, baina horrek behan denporia gurako dago. Eta gero beste gauza bat izango zen herritarrandako edo herrixandako zenbateainako prioridadia o garrantzia o zenbateainako pultzatzia gura dagoen herritarrak gai hori, ez? Egia da badagoela beste irakurketa bat baita ere, nolabait etak tentsionatu egiten zuela gizartea eta orduan zenbait errebindikazioi aurre egiteko orduan edo oihartzuna emateko orduan, tentsionamendu horrek mesede egiten ziela errebindikazio aldarriei izan daiteke langileen borroka edo izan daiteke euskararen aldarrikapena. Nik ez dut hori pentsatzen. Gatazkak existitzen dira eta atzematen dira irudikatzen diren heinean, ez? Eta nik uste dut agortu zela gatazka hori ezaugarritu eta irudikatzeko eta hori kudeatzeko paradigma bat edo eredu bat, eta behar bada oraindik ez dugu asmatu berriaren eraikuntzan. Gatazka hor dago, ez da aldatu, baina behar bada jende askok ez du hain argi perzibitzen zeinen menpekotasun egoeran gauden, ez? Borrokak eta borrokaren gordintasunak hamarkada luzeetan menpekotasun hori agerian uzten zuelako, ezta? Nire ustez eragiten du halako fase gogor bat bizi izanak eta hor badago halako neke historiko bat euskal gizartean, zalantzarik gabe,
Baina hori bezain garrantzitsua da orokorrean munduan ematen ari diren eraldaketak. Gure gizartea gizarte individualista bat bihurtzen ari da, edo da, gure gizartea konsumoko gizarte bat da, gure gizartean proiektu politikoek atxikimentu maila gutxi lortzen dute, jendearentzat importantea bere bizitza da, bere familia, bere lana, norberaren proiektu personala, baino askozaz gutxiago elkarren artean eduki genezakeen herri proiektua, eta beraz munduan ematen ari diren aldaketak eta bereziki globalizazioaren ondorioz ematen ari direnak sekulako eragina daukate gure nazio identitatean, gure kultura politikoan eta noski gure jokabide politikoan. Erronka ez da lehen zen moduan Euskal Herria herri bezala desagertzea saihestea. Europan estatu independente bat lortzea baizik. 10 urte pasata hainbat mailatan bilana nahiko dezepzionantea da, ez? Egialako askoz gehiago lortzea espero genuela eta maila batzutan blokeoa nabarmena da, ez? EAEn, Komunitatea Autonomoan, estatusaren inguruko eztabaida blokeatu zuen guztiz EAJak eta gainera autoestrategikoa da, zen ez da bakarrikan horren inguruan, baizik eta Espainiako hainbat alderdirekin duen aliantzaren bidez, eta Nafarroan ere estatusaren gaia ez dago agenda politikoan, ez dugu lortu agenda politikoan jartzea, naiz eta Nafarroan behar bada gertatu den 10 urte hauetako aldaketarik Ipar Euskal Herriarekin batera handiena, eta izan da garai bateko erregimena deitzen genuen hori gainditzea, hor urratsa handia dago, baina nik orduan planteatzen nuen eta denbora pasata baieztatzen dute ikuspegi hori Euskal Herria dagoeneko estatu berri baten eraikuntzaren bidean dagoela. Gaur egun euskal independentismoa zabalagoa da, indartsuagoa da, egia da, ez gaudela, esan dezagun Katalunian egon diren bezala, estatuaren eraikuntza inminente baten aurrean, eta hori horrela izan behar da, nik azpimarratu nahi du prozesu historikoak luzeak direla, nahiago dugula bizkortzea eta bizkortu behar da, eta hori izan behar da postua, baino jakin behar da luzeak direla, eta ikuspegi luze horretan duela 10 urte baino askoz ere hobeki gaude, eta nik uste dut hori aintzat eta balioan jarri behar dela. Etorkizun hurbilean eztabaida politikoa bi gairen ingurukoa izango da Euskadin. Batetik bakearen eta berradiskidetzearen gaineko kontakizuna, eta bestetik normalizazio politikoaren gainean alderdi politikoen posizionamendua. Estatus politiko berri bat, nire ustez, erabakitzeko eskubidea instituzionalizatzen edo erakundetzen ez duenak, berriro ere hankamotz geldituko da etorkizunera begira. Eta hor, Espainiako estatuarekin talka egiten dugu, eta hori korapilo handi bat da. Nola egin daiteke aurre korapilo horri? Korapilo horri aurre egiteko modu bakarra da, herri estrategia integral bat balin badukagu abertzaleok. Nazionalista nola ez naizen, autonomia asko ikusten dut Euskal Herrin, ezta? Eta nik usten dut marko berri hori ez dakit ze tipotako izango da, baina egunen baten estatutua aldatuko dela. Baina estatutuaren filosofi nagusia, paktoa eta hori, filosofi hori beti segi beharko diola Euskal Herrin. Eske oso diferente pentsatzen deun jendia gaude, esan nahi nik Espainilean kontra ez dugu, zerra esan nahi dut. Eta beste jende asko pentsatzeu Espainileak ezurratzen gaitula, ezta? Orduan, nik pentsatzen detana pentsatzeko derecho guztia dugu, eta bestia pentsatzen duna pentsatzeko ere bai. Orduan, aurrea jo nahi badeun hor tarta bilau berra dola ekilibrioa, eta gainea Madriden kontra ez daula eze asko itxeik batera jutez, esate bateako Loiolan
intzan akordioa edo adostasuna izugarria izan zen. Etzan aurrea eman, eta getzulako nahi izan. Eta nahi izan balu, nik uste dut azkenen gobiernu agatzea botako zula. Izugarrizko aldaketa salako. Orduan posible dela horrek demostratzen du, ezta? Jarri ginean ados, Batasuna, PNV eta gu, ezta? Jarri ginean ados, Nafarroa bere estatutoa, mejoramendu foral hori aldatzen jungo zala, eta Euskadi ere bai, eta jungo ziala sortzen erakunde komunez. Konpazioa, eta ze problema legal dago Nafarroa, Ipar Euskal Herrian, eta Euskadin esatea bateago zinegotzi guztien erakunde bat sortzeko. Izango litzake Euskal Herriko erakunde bat. Ze problema dago asamblea parlamentarioen asamblea komun bat sortzeko. Esan nahi dut, ze problema dago Iparraldekok, Nafarroakok eta Euskadikok biltzeko noizen behin. Gure herriaren erabakitzeko eskubidea erakundetzeko beharrezkoa da estrategia demokratiko, progresibo eta integral bat ezartzea. Gure herriak estrategia nazionalak behar ditu. Estrategia nazionalik ez dago nazio hortan sinisten duten aktore eragile politikoen arteko lankidetzarik gabe. Bigarrena da nire ustez estrategia nazionalak zabalagoa izan behar du, hartu behar du egitura politikoa, egitura publikoa, hartu behar du gizarte eragileak, hartu behar du gizarteko hainbat sektore, ekonomiaren alorra hartu behar du, alor sozial hartu behar du, alegia estrategia nazionala, estrategia integral bat izan behar du. Herri bat ez da eraikitzen erakunde publikoetatik bakarrik. Eta gaur erakunde publikoek ez daukate nahiko gaitasunik, estatuarekin konfrontazio demokratiko batekin eta horren ondorioz egitura politiko berri bat eraikitzeko. Eta momentu honetan estrategia nazional integral hori falta da, ez daukagu herri bezala. Egunerokoak jaten gaitu eta alderdi abertzalen arteko zatiketa hori da demoledorea. Esaten dutenak, ez da Euskadi independentia izango da, nahi bada eta nahi ez bada. Edo esaten dutenak, Euskadi beti Espainia izango da. Hori dira historia ez ezautzia, ez da? Euskadin, ez da, maioria handi bat independentista egin bada, berdin da konstituzioak esateuna eta legiak esateuna independentia izango da. Eta hori gertatzez bada, ez da izango independentia, ez da? Ez dago esateik munduak nola evoluzionatzen duen, ez da? Nik askotan esan nahi dut, ni txikian nintzanen Eliza zala mundu entako nauzut ja. Eta danak Eliza gutiziela eta dana semine jota eta bar. Eta hori, egun batetik bestea eskutatu zen. 45 minutura etorri zen Espainiako gobernuko presidentearen lehen erreakzioa. Etaren komunikatua zuzenbidezko estatuaren garaipena izan dela esan zuen Zapaterok. Moncloa jauregian egindako adierazpenean, etaren biktimak gogorarazi zituen eta gobernu demokratiko guztiek terrorismoa bukatzeko izan duten erabakitasuna azpimarratu zituen agintariak. Eta alderdi popularreko Espainiako buruaren erreakzioa ere, azkar etorri zen inkestak betetzen badira behintzat, bera izango da eta eszenatoki berriak kudeatu beharko duena. Mariano Rajoyk adierazi zuen albiste handia eta pozgarria dela. Gizartearen, esfortzu eta irmotasunaren ondorio dela esan zuen terrorismoaren txantaiari aurre egiten jakin duelako. Patxi López lehendakaria berriz Ameriketako Estatu Batuetan eta tren batean harrapatu zuen iragarpenak. Historia da 150 memoria eta 150 ahanztura. Une oro lehenengo egunean moduan egonez gero ezingo ginateke eta bizi. Baina noski, gaurko bidetik guk jarriko dugu ahanztura eta eurek memoria. Endun entenditzen nola
Partido Sozialistak Euskadin, beti terrorismoaren kontra egon zanak, eta bea lehendakaria izanez, eta Madriden presidentia sozialista izanez, etzan hori aprobetxatu, nortarta esateko, ez da? Eta, klaro, gertatu zan, batasuna kapitalizatu zuela, ez da? Eta hor dago azken finean nolabait egungo independentismoa, egungo eraldaketa sozialaren egitasmoa oztopatzeko borondatea nolabait zikinduz edo lotuz indarkeriarekin, odolarekin eta nolabait esanaz ez dela zilegia batetik eta bestetik ez duela ezeronik ekartzen. Beraiek azken finean ikusi dute duela 10 urte euskal independentismoa nolabait zepo batetik ihes egin zuela, ezta? Eta horrela barneratu dute, beraz, beraiek pentsatzen dute eta horregatik ematen da iraganaera jotzeko gogo hori, beraiek badakitelako lehenago erosoago zeudela, azkenengo urtetan lortu zutelako marko bat inposatzea, ezta? Marko horretatik atera zen euskal independentismoa eta beraiek garaipen bezala antzestu bazuten ere beraiek ere ez dute hori sinesten. Eta bigarren paradoxa da gatazka politikoa ukatzeko pizten den gatazka politikoa. Hau da, errelatoaren Espainiar eta Frantziar errelato ofizialaren funtsa da, hemen ez dagoela eta ez dela egon gatazka politikorik. Hemen terrorismo kontu bada, gaixotasun mental kolektiboaz hitz egin dute batzuek, hemen krimena dago, ez dago besterik, ez dago afera politikorik. Baina berriz, lehia politiko bat pizten duzu, existitzen omen ez den hori nolabait estaltzeko, ezta? Beraz, paradogikoa da, eta errelatoaren lehiak frogatzen duen azkenean da gatazka politikoaren presentzia, ez dena desagertu. Baina hor batez ere borondate politiko bat atzematen da, eta hori lotuta dago ere gaurko egoerarekin. Eta da protesta forma guztia eta mundua aldatzeko bide guzti horiek oztopatzeko obsesioa. Hori dago errelatoaren lehiaren atzean. Rekonziliazioaren bidean, baita ere gizarte giroan, herrietan bizi izan genituen hausdura asko josten ari dira berriro. Alde hortatik 10 urte hauetan egoera asko hobetu da. Baina eszenatoki politikoan, bakegintzaren inguruan eta elkarbizitzaren inguruan egiten diren relatoak elkarbizitzatik haratago doaz. Eta neurri handi batean pugna badago, lehia badago, finean ez da iraganari buruzko lehia bat baizik eta etorkizunari buruzko lehia bada. Estatuak esaten duenean adibidez, nazionalismoak violentzia sustatu duela, neurri handi batean ez da iraganeko irakurketa bat bakarrik egiten ari, baizik eta ari da bizkarrezurrak ezartzen etorkizunera begira. Alde horretatik, bakegintzaren inguruko errelatoak gatazka politikoaren adierazle bat baino ez dira. Bakoitzak kontatu beharko du nola bizi izan duen etaren indarkeria, nola bizi izan duen estatuaren indarkeria, nola bizi izan duen tortura, edo nola bizi izan duen bere eskubide politikoak ez errespetatzea edo bere giza eskubideak ez errespetatzea. Ez dut uste inori edo hori sufritu duen edozein pertsonari inongo errelatorik inposa dakiokenik. Errelatoa egingo da datuekin, errelatoa egingo da egiarekin, egingo da kontakizunarekin, baina egingo da kontakizun guztiarekin. Uste dut elkarbizitza posibleago egingo dugula eta aberastu egingo da neurri horretan. Nik relatuan inguruan uste dut errore handi badala relato bakar bat itia gure izatea. Azkenean bakoitzan relatuak, bakoitzan bizipenak eta bakoitzan bizi izan dauena dako, ez? Baina lehen behuzat esan dutela, bai egon bidea minimo batzuk, hau da, errelatuak ezin jau inundik inora legitimau hemen egondan indarkeixia. Eta ezin jau legitimau eta, ezin jau legitimau gal, eta diferentzia bat hor dago, ez? Euskadin, Espainian, Euskadin nik uste sekula egondanik adierazpen publikorik o edozein manifestazio edozein gauza galen aldekua. Igual konfundingo naiz, baina esango neke ez dela sekula egon. Eta aldekuak ikusi bestau, zer egondan azken urtetan, ez? Orduan, zelabait, behan logiki eukilekie relatuak gure izatea, o relatu fan bihar izatea, deslegitimaitera geixen egondana eratuta gizartian, ez, nolabait. Orduan, nik garbi dago, relato bakarra ezin jala egon, baina dauz elementu batzuk derrigor egon bihar dianak edozein relatutan.
edozein datutan. Hau da, beste era batera esan da, niri bentzet edozein relato que esto es balixo. Ahora, claro, tampoco quieren explicar a la ciudadanía que perdieron, porque ha habido tanto sufrimiento también en ese lado, que yo creo que no pueden reconocer que eso no valió para nada más que para generar más sufrimiento. Entonces su relato es que menos mal que hicieron eso, porque eso facilitó cosas, porque hubo mejoras en el estatuto, en fin, tratan de hacer un relato que dignifique un poco sus posiciones, y es normal, cualquiera intenta lo propio. A ver, a lo largo de la historia de la humanidad siempre se dice que la historia la cuentan los vencedores, de acuerdo, pero los perdedores también a los suyos les dan argumentos para que estén orgullosos de sus derrotas. Estatuaren ikuspegitik kontakizuna, errelatoa edo ez da gatazka politiko bat, da terrorismo arazo bat, ez? Horrela kudeatu nahi izan dute, eta prozesu honen alde negatiboena edo alde penagarri xamarra izan da estatuak nola erantzun dion, o nola jokatu duen, estatuko indarrek nola jokatu duten, gatazka armatuaren bukaera utzi zituen ondorioen gainean, ez? Hor ematen zuen garai hartan, genekin gutxi horretan ikusten zen horre kontaktu batzuk egon zirela, konpromiso batzuk hartu zirela, gero handi gutxira jakin genuen etaren ordezkaritza Norvegian gobernuko ordezkarien zain zegoela, ematezun zerbait egon zitekela, ez? Eta bageneukan orduko testu batzuk eta pixkateko goratzeko begiratu ditut, eta bageneukan baikortasun bat, ez? Zapatero agintean zegoela izan zen pixkate urriaren 20 bitarteko prozesua, armak uzteko erabakiaren bitarteko prozesua, baina zoritxarrez Zapatero hilabete irauntzuen, da gero ja Rajoyren gobernuak kudeatu zuen. Espero genuen eukitzia, ez da egit, halako ikuspuntu etorkizun luzeagorako ikuspuntu luze bat, elkarbizitzarako eman beharreko pausoak eta eman, bake hori finkatu, sendotu, oraindikan, etak erabakita zeukan ez zela itzuliko, baina oraindikan erakunde bezala existitzen zuen, armak bazituen, hori guztia modu ordenatu batean gestionatzeko estatu baten laguntza eta borondatea behartzen, ez? Eta ez zuten, erabaki zuten, epe laburreko interesen arabera ez zaiela komeni, eta ez ziren sartu, ez? Nolabait. Sartu ezkero, epe laburrean bai, arazoak eukiko zituztelako, Espainiako edabide askoren aldetik, PP barruko sektore batzun aldetik, biktima elkarte batzuetatik, orduan, kontestu horretan errazagoa izan zen nunbait, ez errez egitea, eta armak entregatu zienian. Benetan goraipatzekoa oso niretako oso garrantzitsua ikustea iparraldeko jendearen ardura eta zer zeukaten esku artean, eta ni egon nintzen bertan, eta zen ikaragarria jendearen egoteko patxara, eta gero jendeak nolan GPS-ekin markau, eta ezekiten eurak ere ze gertatuko zen, poliziakin atxilotuta, hor zeukaten iparraldeko taldea nola atxilotuta egon zen, eta orduan ezekiten ze gertatuko zen, eta benetan goraipatzekoa. Hor, lehendakaria zegoen Urkullu. Eta egun horretan ere, Urkulluk mus egin eta juntzan Bilboko inauguratzera eraikin bat edo, nahiz oroitzen ziur zezan. Detaile horrek guretako asko esan gura dute. Zati horrek markatzen du ze gogoa dagoen gatazka hau esaten dute, baina gatazka hau aurrera bideratzeko edo irtenbidea emateko. Oraindik ere, Auzitegi Nazionalean, etako kide izateko akusaziopean epaiketak egiten nahi dira, guantxe 13 sumarioa hor dabil, abokatuekin. Alde horretatik pena garria izan da, zorionez guain gutxienez espetxe politikan aldaketak egon dira, baina bestela
estatuak ez da etzula eman zueten osorik, ez da zueten partzialik PP egon zan bitartian, ez? Jarraitu nahi izan zuen gatazka armatuaren dinamikan da horrek asko atzeratu ditu pauso batzuk eta sufrimendua areagotu du. Aieten ikustea internazional maila olako gizon handiak, hainbeste gatazkatan emandako ibilitako jendea, egia da piztu zitzaigun ere ilusio txiki bat. Ikusiz gero hauek Aieten egonik, orduan zegoen Patxi López lehendakari, eta ikusi izan garbi ez zutela parte hartzeko horik, hartu zuten Patxi López egoen Estatu Batuan trenian, eta hori izan irudia azaldu zana, ez? Orduan, horrek handik azte gutxitara ja ikuste zenun zenbateainoko gogoa zegoen aurrea jarraitzeko. Orduan, hor eduki genuen pixkat frustrazio txiki bat, ez? Espainiako gobernua eta badirudi Mariano Rajoy izango dela buru, serioa izango da gai honetan. Ez dut uste horrelako kontu baten aurrean zentzuz jokatuko ez duenik. Kontrakoa traizioa izango litzateke biktimentzat. Hor izugarrizko disgustua daugat, izugarrizko pena, ez da. Hainbeste urten Espainiko problemarik nagusina edo Euskadiko problemarik importanteena izan, eta bukatu zanen Alderdi Popularrak ez zuen altxatu edo onartu nahi izan, ez da. Orduan ez da inolako, ez da gehiago, ez da behar izango, baina Espainiko parlamentuak zerbait egin behar zuela uste denik zelebratzeko gauza hori, ez da. Uste dut ez da hemengo parlamentuak ere ez duela egin, baina esan nahi dut terrorismoa bukatu zen da jende asko dudakin gelditu zen, bukatu zen edo ez zen bukatu, eta ez da inolako rekonozimentuik izan, ez Zapaterorentzat, ez bere gobernuak egin zuenarentzat, eta hori eskubilean kulpa da. Ez zan garbi esan, gauza da zala eskarreko abertzaletasuna, eta beste gauza bat nahiz eta barruan egon, eta ez da. Jende askok buruan sartuta zeukan, etarekin bukatzia, batasunarekin bukatzia zala, bila gauza berdina ziala. Eta orduan ikusi zuenen batasunak hauteskunden eta emaitza onak hartzen zitula, eta zuek esate baterako oso onak ez, jendia pentsatu zuen zeinek irabazi duenen. Guko eta. Kepa Arkauz arrasatearra pasaden eguenean irten zen kartzelatik, bertan 4 urte eman ostean, eta egu bakoitzean hainbat herritar gerturatu ziren ari harrera egitera, Seber Altube plazara. Arrasatearra 2013ko maiatzean atxilotu zuten, etako aparatu logistikoko kide izatea leporatuta, eta 4 urte egin ditu Frantziako kartzeletan epaitua izan gabe. Duela 3 aste epaitu zuten Parisen Julen Mendizabal eta beste 4 presorekin batera, eta pasaden astean aske geratu zen. Izan ere, irailean egindako epaiketan 6 urteko kartzela zigorra ezarri zioten, aurretik 4 eginda zituen eta beste 2 gelditzen zitzaizkion, baina aske utzi dute. Hitza hartu zuenean, Kepa Arkauzek eskerrak eman zizkien berari harrera egitera bertaratutako herritar guztiei. Era berean, borrokatzera eraman zuten helburu horiek oraindik lortzeke daudela azpimarratu zuen. Nik esango nuke ezker abertzalea jarraitu behar duela bide horretatik. Alde batetik borroken oroimen hori landuz, eta bestetik borroka horren oroimenetik haratago elkarbizitzarako urratsak ematen, eta oroimen kolektiboa eta elkarbizitza hori hobetzeko urratsak ahalbideratuz. Está claro que no pueden dar una imagen de derrota absoluta y de que
Todos estos años que estas personas han pasado en la cárcel no han servido para nada, no pueden, tienen que considerarlos pues, los adelantados de su grupo. Yo comprendo que es muy difícil, cuando uno ha entregado su vida a una causa, creyendo que todo lo que hacía se podía hacer en pro de un fin, pues es muy difícil que diga ahora mi vida no vale válido para nada y además no he hecho más que sufrir. Tienen que considerar que sufrieron por algo, pero yo les diría a aquellos que organizan los ongietorris, ¿cómo verían que en el lado de la extrema derecha se hicieran ongietorris a los torturadores de Franco? Kartzelatik ateratzen da edozein pertsonak, preso hoiak, dauka eskubidea bere etxean, bere inguruan, bere auzoan, ongietorri bat edo harrera bat izateko eskubidea. Baina nik esango nuke izan behar duela maila pertsonal batean. Horren erabilera politiko bat nun pertsona horrek lehen egindako ekintzei goraipamena egiten zaion, gorazarrea egiten zaion, nun pertsona hori eroitzat hartua dan, eta non pertsona horri esaten zaio gudari bat izan zala, Euskal Herriaren aldeko borrokan ibili dela, eta horren mirespen hori nik uste dut gaur egunean Euskal Gizartean ez dela onargarria. Hori ez dela onargarria, hor biktima batzu daude, badago, uste dut beste gauza batera dago, gizarte bat. Bai gurenek gauza bat esatia, ze asko zentraiten da, ongitorriak gaizki dauz, biktimak rebiktimizau egiten daudelako eta biktiman dako insulto badalako. Nik uste hori baino aratau doiala. Ongitorriak nik uste dut onartezina diala gizartetik. Gizartea pezintu onartu netako ongitorriak, ze azkenian ikusita zein eritxasakon zer dan ongitorriak gabitz ibilbide baten onespena da niretako. Ni zenidea naiz, ongietorriak azkenean maitatzia ez digute eta askatasun ez digute kenduko, eta maite dugun pertsona nola ez, bezarkatu nola ez, kalean ikusteko hainbeste eman eta beran bizitza nola utzi duen herri honen alde ez. Galduta dena, gureak preskribitu sekula ez die egiten. Eurenak, bai estatu espainolak eta preskribitzen dira denak, multak, kartzela sartzen dute, indultuak, urte gutxi egin da, gure aldetik sekula ez dago olako onuragarik, ez? Bestetik, iluntzean Arrasteko sarek deituta manifestazio jendetsua abiatu zen Biteri plazatik. Eta manifestazioari hasiera Unai Paroten alabak eta herriko eragileek herritarren babesarekin eman zioten. Paroti lege arrunta aplikatzeko eskaria egin zuten, baina baita euskal presoak Euskal Herriko espetxetara ekartzekoa, gaixo daudenak eta 70 urtetik gorakoak etxeratzekoa, gradu progresioa aplikatuz, baimenekin ateratzeko aukera izatea, eta 3 laurdenak beteta dituztenak baldintzapeko askatasunarekin etxean egotea. Sarek hasiera batean antolaturiko martxari erantzuteko, PPk eta Voxek Arrasaten ekitaldiak antolatu zituzten terrorismoaren biktimak omentzeko eta salatu zuten Sarek egindakoa omenaldia izan zela. PPk Carlos Iturgaiz buru zuela San Josepen egin zuen ekitaldia eta Jose Antonio Ortegalara baituta eduki zuten lekutik gertu. Han Unai Paroti egosten zaizkion 39 hildakoen izenak zituzten afitxak erakutsi zituzten eta minutu bateko isilunea egin zuten. Ezker Abertzaleak antolatutako ongitorriak, konzentrazioak eta manifestazioen horien terroristen alde berehala bertan behera utzi behar diren terrorismoaren apologia bai dira. Voxeko kideek aldiz, Voces contra el terrorismo taldeak antolatutako ekitaldian parte hartu zuten, Santiago Abascal buru zutela. Arizmendiarreta plazan elkartu ziren 1926ko gerran Debagoienean erail fusilatu eta desagertutako Debagoienaren 124 izenak oroitzen diren lekuan. Gaur bertan, terrorismoaren biktimen zentro memorialean Unai Paroten biktimen omenaldi ekitaldian hartu dute parte, Espainiako gobernuaren ordezkari Denis Itxasok eta Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburu Beatriz Artolazabalek. Beira, Espainiar estatuaren kasuan gatoz zurikeria erraldoi batetik, ezta?
altxamendu fascista bat, 40 urtetako diktadura militar bat, eta horren krimen guzti horien arduradunak izan direnak epaituak eta zigortuak dira 0. Hau da, egungo Espainiar regimen bere burua demokratikotzat hartzen duena, eraikita dago impunitate erraldoi baten gainean. Berriz, Euskal Herriaren borrokaren kasuan, irizpidea ez da hori baizik eta kontrakoa. Ezin da ezer ahaztu, ezin da termino politikoetan ulertu, hor izugarrizko zurikeria atzematen da, ez? Eta bueno, garaia da hau beste terminotan kokatzeko, ez? Elkarbizitza ezin da eraiki existitzen diren gatazken ukapenetatik. Ukatzen direnean lehertzen dira. Eta ukatzen duenak du askotan gertatzen den leherketaren ardura, bere eskuetan zegoelako bideratzea. Eta hor denon artean hartu behar dugu konpromiso bat pentsatzeko gatazka politiko hori nola kudeatu nahi dugu. Eta gainera ikusi dugu tartean indarkeria politikoarekin lotzen etzen beste prozesu bat gertatu dela Espainiar estatuan, eta izan da Kataluniarena. Eta Kataluniaren aurrean estatuak jarrera bera izan du. Ikustia kale baten ipinitia dagoela, eta kide bat izan dakoan izena akonkalia ipinitia zea, plaki eta dana, eta beste oroigarri bat, udalak ez da ipini, obviamente, baina bat ematek ipini dau, eta hor dau. Eta esati adibidez, seguru asko plaka hori ipini dauenak, eta beste gazte askok, astu izen jan ez dakizila, seguru asko, banetako horrek asko esaten dau. Etakoak gudari moan ikusteko, baina idei peseukiteko, adibidez, hemen oinetin hile behin biktima bat zein jan, ez? Orduan, nik uste dut errelato hortan, violentzian deslegitimazioa bai edo bai egon bidala. Eta gaur egunean ez dut ikusten hori. Ez ezkerra abertzalean, ongi etorrixeakin eta eukiten dabitzen jokabideakin. Baina beste alde batetik oso pesimista, oso gorpuz txarra izten dozt, ikustia grande marlaska bat ministro moduan egotia, Europatik jaso dauen zaplateko danak eta gero, eta euki dauen papela eta gero, edo gobernuak berak galen papelak o galen inguruko dana publiko eta ezagun ez iteko egiten dabilen esfortzu danakin. Uste dut lotzagarrixea dela. Nik uste dut eskolatan gehiago kontau dela azkenengo 40 urtetan ze pasaudan. Eta nik uste dut oso importanti dela. Behan egunean egon zan programa bat, bai biktimak eta jente diferentia fatezan eskolatara eta kontau egiten eben euran bizipena. Nik uste dut lehenengo bizitzan, lehenengo pertsonan bizipena kontaitia agentziari, hori baino gauza hoberik ez dauela. Memoria eta bizikitza mailak berrezkotzat jozauen, arzeten egondako sufrimenduen bilketa bat, txosten bat itxia, bai motivazio politiko duen sufrimendu guzti horrek batzeko, ez? Zerrenda ofizial batian. Eta, bada, ikusten zuen bezala, 600 horri duen liburu nahiko mardul bat, eta, bertan, ze batzen daien, arzeten egondako ereketak, zaurituak, autentatuak, torturak, eta askotariko sufrimenduak alde guztietakoak. Eta, atziza baina horrekezpena, eta esan bihar da, leku berien ikusi izan geditzula, etak, ero batean espainolek ereildakoen senidiak, presoiak, torturak zelatu itxustenak, eta baita, bizkartzainekin bizi izan diren jendien lagunak, ez? Martxoaren 7an etzi beteko dira 10 urte eta Kisaias Carrasco zinegotzi sozialista izandakoa eraile zuenetik. Eta alderdi sozialistak urte horren atarian omenaldi ekitaldia egin du aurten ere. Gogora Institutuko aintzane ezen arroketa Arrasateko hainbat udal ordezkarik, tartean Maria Ubarretxen alkateak ere hartu zuten parte ekitaldian. Baita aurten lehenengo aldiz, EH Bilduk ere Maialen Iriarte legebiltzarkidearen eta Ainhoa Beola batzarkidearen ordezkaritzarekin. Ekitaldi motz bezain hunkigarrian, Arrasateko udalak Kisaias Carrasco omendu zuen zapatuan jendez betetako osoko bilkuren aretoan. Ekitaldian izan ziren bere alarguna eta 3 seme-alabak, gainontzeko senitarteko eta lagunak eta erakundeetako ordezkariak. Arrasateko udalbatza osatzen duten alderdi politiko guztietako kideak. 1975ko urrian erail zituzten Iñaki Etxabe Orobengoa eta German Agirre Irasuegi omendu zituen egu bakoitzean Arrasateko udaleko bizikidetza batzordeak. Izan ere, erail eta 45 urtetara, Agirreren eta Etxaberen familiek ez dute inoiz lortu biktima izaeraren aitortzarik. Horren zaila da, estatuko poliziaren biktimak izan garela onartzea,
eta guztiok merezi dugun ikerketa martxan jartzea. Aitortu nahi dugu 55 urteko udal aitortza instituzionalaren hutsunea. Duela 10 urte, sinestezina zirudiena errealitate bihurtu zuten atzo Sandra Carrascok eta Olatz Etxabek. Arrazoi ezberdinengatik erail zituzten euren aitak, baina bizitako sufrimendua antzerako izan zela erakutsi zuten Arrasteko bizilagunen aurrean. Benetan txalogarria da eta miresgarria da nola pertsona hauek lortu duten bere sentimenduak eta bere bizitza hausnartu eta buelta eman eta ze laguntza izan duten, baina beraiek ze bide egin duten horrelako bizikidetza batera iritsi ahal izateko eta uste dut horrek eredugarri direla. Más fácil resultó la unión de víctimas, tanto de un lado como de otro. Pero luego el reconocimiento a Isaías Carrasco es un paso mucho más avanzado que el primero del homenaje a las víctimas, tanto a Olatz como a Sandra Carrasco. Porque Sandra Carrasco y Olatz pueden hablar las dos el mismo lenguaje, son víctimas y por lo tanto el sufrimiento y la vulneración de derechos les ha unido más fácilmente que al revés. EH Bildu, más cercana a las tesis políticas, acercarse a reconocer que Isaías Carrasco tenía derecho a una reparación, a un recuerdo como víctima y a una colocación de una placa. Y eso se trabajó en el ayuntamiento, como digo, y ese es el camino. Y cuando los ciudadanos vean que hay iniciativas políticas que van en ese camino, pues yo me imagino que eso facilitará también el acercamiento entre los ciudadanos de a pie. Ni ziur naiz mina jaso dugun pertsonak segurazki ez daukagula oztopo gehiegi ulertzeko. Arazoa da biktima del terrorismo eta hauek azkenean pentsatzen dut dela txiringitoa jarria nolabait beti korreukitzeko komodoin bezala, ez? Zati hori gero kalean ez dugu ikusten, ez dugu sentitzen. Ni jente asko ez zait hurbiltzen, zati oso gogorra egite zaiolako galdetzea ze modu Joseba, ez? O ze modu zaudezu, gero eta gehiago galdetzen dut, ze modu zaude. Kalean jenteak badu gogoa aurre ateatzeko, presoak kaleratzeko eta bizitza normal bat egiteko. 70 gora, ia 20 bat preso daude. Eta hor, batzuk ematen du kadena perpetua esaten da bezala, ez? Hor daude Jak Ernal eta Parot Frantzian, ez? Hurbiltzen Josebaren egoerara 31 urte egin ditu eta hor jarraitzen dute. Eusko Jaurlaritzak hartu ditu espetxeen gaineko transferentzia horiek eta behintzat publizitate handia eman die espetxe politika. Hemendik aurrera izango den espetxe politika berri horri, bergizarteratzea nola landuko dan eta badirudi aro berri bat zabaltzen zaiela espetxei, ikusiko dugu zer ematen duen horrek. Egia da egin diela eta hori onartzen dute pauso txikia, guretako hainbat zenideendako batez ere arnaz hartzea handia. Nik esango dizu Joseba urte 29 urtean espetxerik hurbilena eduki du Paris edo Madrid, hurbilena. Horrek esan gura dugu, ni Parisea juten nintzanean eta Alemania ondoan ere urte bete. 15 juten nintzela. Horrek suposatzen duen gastua, lanian permisoa nolan eskatu, zenide askok garai hartan ez zuten lana galtzeko beldurrakin ere ez zuten esaten nora zijoazten, eta izan zen oso une gogorrak. Yo creo que la decisión de alejarlos de las cárceles fue una decisión de un momento de las cárceles de Euskadi, fue una decisión en un momento determinado porque los presos que estaban en las cárceles, todos juntos, evidentemente tenían contactos con el exterior en Euskadi, con ETA, y podían preparar o contribuir a continuar delinquiendo. Entonces, aquella necesidad de tenerlos alejados desapareció desde el momento que desapareció ETA. Y efectivamente ya estamos tardando en acercarlos
cárceles de Euskadi, porque efectivamente no tienen por qué sufrir más penas ni ellos ni sus familiares. Y luego la búsqueda de la rehabilitación de esa persona. Permitirle una rehabilitación, una formación, un acercamiento. Ez da esaten, baina Sánchez da pauso handia ematen, ez da? Eta Batasunaren eta Sánchezen artean badago ari bat gauza horri buruz hitz egiteko, ez da? Nik ikusten dutena nire inguruan bentzet, da, biktimakin ez da apenas inorak ordaiten, herritar moduan, beste gauza da instituzioetan ez da inorak ordaiten, eta hemen inguruan dakuna da, kalien ikusten dena bentze da, presuen inguruan bai dagoela movimentu gisa. Niretako kojua dian movimentuak. Nik uste dut presuen eskubideen alde danok egon bieko ginake, ni, desde luego, presuan eskubideak errespetatzen alde, edozein preso eta edozein pertsonan eskubideak errespetatzen alde nau, baina nik uste dezen jala eskutau euran biktimarixo papela. Ez daude kalean, ez daude permisuekin, ez daude 3 laurdena beteta, 30 gora, 35 dituz, Bruselas, Espainiak firma botata dauka, Frantzian egindako, Europan egindako kondenak kontatzeko, hori ere ez da posible izan. Nik usten duen mendeko ez da ulertzen bestela. Humanitario ere ja parametro guzia gainditu dira.